zabalik egingo dugu lehenengo zati hau, lehendakariak bere hitzak amaitutako. Eskerrik asko bingen, arratsaldeon eta ongi etorria bertaratu zareten guztiei. Batzuk berria zarete Euskararen aholku batzordean, beste batzuk aspaldiko ezagunak. Eskerrik asko dena dela guztiei gonbidapena onartzeagatik. Azken hilabeteotan Euskararen osasunaren berri eman diguten bi ikerketa ezagutu ditu. Euskararen 6. inkesta soziolinguistikoa eta kale erabileraren neurketa. Bi ikerketa hauek informazio asko eman digute Euskararen biziberritze prozesuan egin dugun bideaz. Euskararen erradiografia dugu eskuartean eta baliogarria da eman behar ditugun urratsak zehazteko. Emaitzek erakusten dute Euskarak azken hamarkadotan egin duen bide oparoa. Adostasun politikoak, gizartearen atxikimenduak eta euskalgintzak egindako lanak agertoki berri batera ekarri gaituzte. Duela 25 urte baino 223.000 hiztun gehiago dugu gaur egun. Tamaina asko aldaketa da hau, aintzat hartzeko modukoa. Hiztunen ugaltze horrek erabat aldatu du euskaldunon profila. Euskararen bizaia eta era nabarmenean gaztetu da. Zenbat eta gazteago, orduan eta euskaldunago. Erraz esaten da hori, baina sekulako aldaketa da, itxaropenari ateak zabaltzeko moduko arrakasta. Euskararen hazkundeak ekarri duen gaztetze prozesu horrekin batera, bestelako aldaketak ekarri digu Euskararen bizi berritze prozesuak. Orain dela hamarkada batzuk ez bezala, gaur egungo milaka eta milaka euskaldun euskara nagusi ez duen inguruetan bizi dira. Hiztun askok gaur egungo gehienek euskara etxetik kanpo jaso dute. Gure gizartearen hizkuntza ohiturak erabat aldatu egin dira. Faktore hauek eta beste askok ezinbestean hizkuntzaren erabileran eragiten digute eta eragiten dute. Hizkuntza baten edozein biziberritze prozesuan bezala, ezagutza eta erabilera ez dira neurri berean hazten. Eta erabileran ikusten dugu hain zuzen ere aurrean dugun erronka nagusi bat. Honetan ere, argiak eta itxaropenerako datuak ikusten ditugu, baina fin egin beharko dugu lan asmatu nahi baldin badugu. Euskaldunen kopurua areagotzea eta erabilera sustatzea dira legegintzaldi honetako konpromisoak. Horretarako, erakundeek, euskalgintzako eragileek, enpresek, elkarrekin egin beharko dugu lan. Auzolanean aritu behar dugu. Honen moduko foruak bere biziko garrantzia dute eta Euskararen agenda estrategikoaren baitan berrikuntzak izango dira datozen urteotara begira. Urratsak ematen jarraitu behar dugu. Berrikuntzak izango dira Euskara administrazioan edatzeko, eremu sozioekonomia euskalduntzeko edota Euskara zehar lerro gisa txertatzeko esparru ezberdinetan. Euskaldunon kopurua areagotzen jarraitzeko Euskararen irakaskuntzan B2 mailara arteko doakotasuna lortu nahi dugu epe laburrean. Erabilera bultzatzeko gizarte aktibazioa bilatuko dugu proiektu berritzaile baten bidez eta honekin batera bultzada bat eman nahi diogu gure hizkuntzari aisialdian, kirolean edota ingurune digitalean bereziki. Bideo paroa egin dugu Euskararen bizi berritze prozesuan eta ez da aldatz behera izan. Hainbat zailtasun eta oztopo gainditu ditugu. Gauden tokitik aurrera ere erronkak izango ditugu, oztopoak izango ditugu, baina gure hizkuntzaren etorkizuna eraikitzeko aspaldiko baldintzarik onenak ditugulakoan nago. Beraz, auzolanean lortuko dugulakoan nago. Eskerrik asko guztioi.